Bueno, listo? ¿No? Bai. Bueno, egunon, gaurko pleno, ezoiko pleno honetan puntu bakarra dakau 2026ko udal ordenantzai aurkeztutako alegazioak erantzun, eta ia da ordenantza fiskalak behin betiko onartzea. Bueno, urriaren 8an egindako osoko bilkuran, eman genion hasierako onarpena ordenantza fiskalei. Jendaurrean egondian tartean bi alegazio egondia, eta bi alegazio hoiei erantzunez dituzue diruzainak egindako txostenak. Laburrean esan da, hori, urriaren 14ean aurkeztutako alegazioari erantzute zaio esanez, alegazio aurkeztu duen pertsonak ez daukala alegazioan edukiekin lotura zuzenik eta ondorioz interes zuzenik, eta beraz arrazoi hori nahikoa bada alegazioaren mamian sartzeko, eta beraz modu horretara erantzutea proposatzen du diruzainak. Eta azken egunean, urriaren 25ean, beste pertsona batek beste alegazio bate aurkeztu zuen. Kasu honetan alegazioaren edukian bi gai aipatzen zituen. Batetik, ez dela nolabait publizitate nahikorik edo eman ordenantza fiskalak iragartzeko moduari edo, eta hemen diruzaintzatik aurkezte esaten dena da, foru arauak ezartzen ditun, jarraibidek, oinarriak bete direla ordenantza fiskalen berri emateko. Eta bigarren gaia da, pixka bat egiten du ondazun igezinen zergari etxe hutsangatik aplikatzen zaion 150% errekarguaren aurka egiten du, baina hor nahastu egiten du hirilurren balioa eta errekargu hori, eta beraz, alegazioan esaten zaiona da, bi kontzeptuak nahastutzen ari direla, eta 150%ko errekargu hori, aukera hori foru arauak ezartzen duela, eta horra ezarrita daukala ondorioz Usurbilgo udalak. Ez dakit, laburrean hauek dira gorka erantzunak, ez dakit zerbait gehitu nahi dezun. Beraz, irizpenean, esan bezala datoz alde batetik modu honetan erantzute alegazioi, eta ia da ordenantza fiskalak behin betiko onartza. Zerbait badezuen? Ez, ordu nahi. Bozkatu ingo dugu, alde. 9 boto aldeko, ondorioz 2026ko ordenantza fiskalei egindako alegazioak ezeztea eta behin betikoz onartzen dira. Hauxe izan da dena. Eskerrik asko.